lagunak, gaurkoan Txaloa Telebista Iruñera hurbildu da eta Maisonabe hotelan gaude. Bertan badago ostatu bat, ostatu gourmet kafetegia, Karabinagre deitzen dena, eta hemen geratu gara Leire Aleman bertako zuzendaria eta Uli, hemengo sukaldaria denarekin. Eurekin plater goxe bat prestatuko dugu, ez galdu gaurko saioa. Ikusle entzule janarion maitale ongitorriak, Nafarroko janariak saio honetara gaurkoan, Iruñaldean gaude, eta Karabinagre, ostatua gourmet kafetegian gaude, bertako Uli, bertako sukaldaria, ongitorria, eskerrik asko, zuen txokoan gonbidatzeagatik, eta bertako hotela Maisonabe zuzendaria Leire Aleman, eskerrik asko, zuen arretagatik ere. Zuei, hemen egoteagatik. Eskerrik asko. Erraiguzu gaur ze plater prestatu hor dugun hemen? Bueno, gaur prestatuko dugu kasolatxo bat, eta hauek dira arkume albondigak, orbela frigituekin eta patata perlekin. Eta, bueno, hemen daukagu piper gorria, piper berdea, tipula, baratxuria eta noski, arkumea. Dena Nafarroko produktuekin, ez da? Noski, dena Nafarroko produktuak dira eta gu kilometro zeroa hemen asko lantzen dugu eta oso garrantzitsua da. Hori kontuan hartzen duzu eta hori dena... Bai, noski. Eta, bueno, beraz, gaur laguntzailea daukagu, hemen daukagu itxiar eta lanean jarriko zaitugu berehala. Ederki, zu bertako sukaldaria zara, ni gaur egoren naiz pintxe moduan, orduan erran, zen hundikan azten garen noski, bueno, baratxuri pixka txuritu nahi baduzu, vale, azten ez horrekin. Ederki. Bueno, Leire, konta iguzu pixkot Maisonabe hotela duzu hemen, ezta? Noiztikan dagoen martxan edo... Bueno, hotela ja dago, orain dela 100 piko urtetik dago hemen. Baina, bueno, Karabinagre ostatua Ulisesek hasi zen hemen lanean, orain dela ja 8 urte, 2012an, 9 urte. Eta, bueno, gure ostatua da, hotel batean dago, baino Iruñako jendea hemen dator asko. Osea, zuen ostatua gourmet kafetegi hori... Horixe, Karabinagre. Karabinagre izenako horrek eskaintzen duzu, kafia, pintxuk, hainbetze gauz, eta gehien bat Iruñiko jendi edo jintatzen donat, ezta? Horixe. Mendoko hori alde zarreko jendea etortzen da asko, eta, bueno, kafetegian daukagu menua, daukagu ere bokatak, gure kafetegiko bokatak dira bereziak. Bai, desberdinak? Desberdinak. Horkituko dutena da, bueno, saltxarekin eta patatak dituzte batzuk, eta, bueno, espezialak dira, bai, bereziak. Eta baita ere ditugu hamburguesak, badaude pintxoak, noski, eta badaude zenbait plater. Badaukagu ere oiasko wok bat. Eta saiatzen gara, pixkat eskaintza desberdinak. Zabala izan dadin, eta gehien bat zuen produktuak primerakoak direla, ez da? Noski, hori beti asko oso garrantzitsua da guretzat. Hori beti kontuan hartzen duzula. Errandu zaizten, bokatak eta hamburguesak, zuen hamburguesak ez dire betiko bollokin egindako hiek, ez da? Horixe, ogiarekin egiten ditugu hamburguesak. 250 gramoko hamburguesak dira, beraz nahiko... Ederrak eta ondila direla, ez da? Eta zer motatako aragia erabiltzen duzu? Hamburguesetan txuletoi aragia erabiltzen dugu. Eta hori, hitz egiten ari garena, ez guretzako produktua oso garrantzitsua da eta asko lantzen dugu. Hori kontuan hartzen duzula. Bueno, hasiko gara pixkot, baratxuri eta gorrizen. Bueno, Uli, a ver, igual te echo demasiado gordo los pinos, ¿bien o cómo te parece? También. Así, dime que está bien, porque si no, Recogimos el ajito, ¿vale? Luego ya lo ponemos a usar bien. Baratxuria jarriko dugu. Gorritzen, hori da? Gorritzen. Vale, beti ere olillo on batekin. Es un buen aceite de oliva. Sí, muy buen ahí orain imarko genitizke pilotak, ez da? Pilotak prestatu. Vale, ederki. Vale, joaren ez orduan arrotzi eta puxkatzen hemen? Kilo de carne. Kilo bat aragi, bai? Aragi kilo bat, arrautza. Bai? Eta gatza? Gatz pixkat, bai. Gatza. Ederki.
piperra, piper beltza pixkot, erkit orain eskukin. Hemen aur lanotan, atzapertatut, hemen aitzia. Bai. Gero, kontatzen zu pixkot, Leire, zuen karabinagre ostatu kafe gourmet honetan ere menuak ere zerbitzatzen dituzte, ezta? Bai, baditu gore menuak, eta bueno, Ulises egon zuen lanean Donostin hasi zen ikasten, eta orduan Donostiako arrain platerrak eta horrelako sukaldaritza ekarri du hemen pixkat. Eta orduan badugu Nafarroko baratza, hemen hori oso garrantzitsua da. Eta baita ere pixkat Donostiako arrainak eta horrela oso ondo prestatzen ditu. Adibidez, mantekila arrain bat prestatzen du, oso salsa bereziekin. Hori zein da, la menier dola? Bere izena da... Arrain mantekila? Bai, hori zen. Arrain mantekila, horregatik bai. Uste nuen salsa mantekilekin egin ezela. Ez. Saltsak egiten ditu marrubikin eta horrela fruituekin dira saltsak. Eta oso berezia eta oso polita gainera, koloretsua. Olongi? Tenemos ya el ajito que estáis viendo. Vale. Behin baratxuria gorritu dagoela, tipula botako dugu, ezta? Bai tipula, bai piper berdea eta bai piper gorria dena. Haizu, arraina kontu nahi zela, entetu naiz, ulik ekarri dula lehendabiziko, Bidasoko... Bai, Bidasoko lehendabiziko... Izokia, ezta? Lehendabiziko ekarri dula, zorionak, lehendabiziko ekatzeatik, 7 kilo horrelako zerbait izatu du. Kontatzen dizu dana, guretzako produktua oso garrantzitsua da, eta urtero lehendabiziko hori da oso berezia. Beste urte batzutan ere ekarri dugu, eta aurten ere, joan den urtean, krisiarekin eta guztionekin ezin genuen izan, ezin genuen hartu. Aukerarik ez zuten izan, ezta? Eta aurten esan dugu, zergatik ez ez? Bai, itxia zegoen oraindik jatetxea, baina esan dugu, hartuko dugu eta bai, oso berezia da. Orain ja barruan ematen alduzue? Horixe. Bazkariak, afariak? Ja, dena dago barruan irekita. Horrek ere laguntzen dula eta gogo pixkote gehiago ematen dula, ez, lanetiko? Iei hasten garen eta normaltasuna berreskuratzen dugun, ja, bai. Bai, garaia dela ja pixkot. Bai. Vale, venga pues. Ze tamainokuk? 50 gramos, más o menos, así. Bai, antzeko horrelako zerbait? Vale, venga. Niri ez ditut ziko lanean. Joan den batean esan zidan, aber, begiratu ia nola eta erretzen. Esan zidan, 20 minutu. Orduan horrela geratuko naiz, peliki eta ikusten. Zuri sukaldatzea gustatzen zaizu, edo eso bera? Oso gutxi sukaldatzen dut. Beste lanak nahiago? Bai. Bueno, bakoitzak azkenin bere... Bai, bakoitzak berean. Bai, berean, ezta? Bueno. Eta zuen ostatu karabinagre gourmet kafe horretari buruz hitz egiten ari gara eta badakit sariek ere irabazi dituzula, orain berriki, ezta? Bai, izan dugu premio bat, eta hori izan da Iruñako udaletxeak emana, eta da bertako produktuari, eta da, kasulatxo honeta... Gaur prestatu dugun platera hori da, zuek irabazi zenuten sari hori... Hori gainera, erranduzunez, Iruñeko udaletxek emandakoa da, ezta? Horrek badauka bere garrantzi, ez dela zer nolakoa pozten naiz. Aizu zenbat gauz, alde batetik, sari hori Iruñekoa, beste aldetik, Izokia. Eta behon dizuela, ez? Hori dena? Beti lanean eta beti saiatzen, Orain, hemendik pasatu horpetut, ezta? Zer txintzizu, denak pasatu eta dantzan hasi edo olola pasatzen txintzu eskutan? Así, con eso vale, sí. Zue pintxeri bihar bali muzue, ni nola ikusten duzu, ez? Bai, ondo, molatzu zara, Bueno, eta bestalde ere, badu beste plater bat, Uli, niri igual da gehien gustatzen zaidana. Bai? Egiten ditu txipiroi beltzak, bere saltzarekin, eta egiten du risotto batekin, eta da benetan oso bikaina, bai. Horretatik aparte, baite platerak
Aparte, badituzue postreak ere, etxeko postreak ez da? Bai, orain dela ja zenbait urte prestatzen duela torrija bat. Bai. Eta horrek ere arrakasta handia dauka, niri ere asko gustatzen zait torrija, bai. Torrija, ze ongi. Eta Iruñiko bezeroa da gehien bat hurbiltzen dena zuen etxera? Bueno, ostatu honek daukan berezitasuna da hoteleko bezeroak ere hor jaten dutela, faltzen dute, orduan esan dezakegu internazionala dela. Hemen mundu guztiko jendea dago. Orduan, asko lan egiten du Iruñeko eta auzoko jendearekin, baina baita ere hotelean dauden bezeroak hor jaten dute. Hemen daukate dena, ez da? Gozatu, bazkaria, faria dena daukatela. Bai. Zeongi, ze majo. Eta bezeroak adibidez, zer da gehien estimatzen duena edo? Etortzen dirikan zer da gehien entzuten duzuna? Hau ze ona do, ze? Zer denen pixkat ezberdina. Joaten zarenean hotel batera, nolakoak dira kafetegiak, ez? Dago dena lasai, isil-isila eta ia utxik, ez? Hori pentsatzen badugu. Eta kafetegi hau da auzoko kafetegi bat. Eta beti dago ambientea eta dago jendea eta hori ere bezeroek gustatzen zaie, ez? Gustuko dutela horrelako ambiente hori eta, ez? Ambientea, eta nik uste hori, eta, bueno, eskertzen dutela hori. Daukagun atentzioa, ez? Bai. Nik uste hori nabaritzen dutela. Eta zuri zer da gehien gustatzen zaizena? Bezeroekin eta egoitzen zailikan zer da? Niri gehien gustatzen zaidana, oso polita da lan hau, ez? Eta badaude bezero batzuk, etortzen direnak askotan, eta berriro bueltatzen dira, eta iristen direnean, bai hotelera, eta, bai jatetxera, badira pixkat etxekoak bezala, eta ja, daukasun erlazioa, ja da lagunak bezala, ez? Eta hori oso polita da. Baduzula ja fideltasun bat, bezero egekin, eta hori Maisonabe hotela, ez da? Bai Maisonabe hotelan, eta bai jatetxean. Orain segitzen dugu rezetarekin, ez da? Orain jarriko ditugu bizpahiru goilaraka da saltza hau. Saltza hau da piper txorizeroaren mamia. Bale, konforme. Horrelako hiru, ez da? Horixe. Hola, ongi. Bale, hemen ikusten dut kazula handi bat, hori zer da? Horixe, hemen arkumearekin egiten duguna da zurra kendu, eta aragiarekin txikitxe manekinatik pasatu, eta horrela egingo ditugu gero hori. Boroditxoak edo albonde gendilloarekin, eta zurrarekin egiten dugu salda hori. Bale, ikusten dut baitile daukala berdura sartu, eta tipula, porrua, oza... Horixe, horrode barazkiak. Bale, mendikan bi errandugu, ez da? Igual geixo? Ikusten zuzen nolako tamaina ituzten hemengo burruntzilik da, ez? Bat gehiago? Dena hundia. Eski? Dena lo grande, eh? Bai. Bale, orain uzten dugu pixkot irakiten, ez da? Horixe. Konforme. Orain piper errautza, ez da? Bi. Hola? Eta beste bat? Hola? Bai, bale. Primeran. Luego, si quieres, te vamos a pedir. Bale? Orain hasiko da presitzen. Bai, ja berua dugu, ez da? Bale. Zerra honen zuen, zuek leire nola pasatu duzue konfinamendu demoraldi hau edo... Bai, joan den urtean martxoan itxi genuen bai hotelak bat, bai jatetxean, oski. Bai. Eta gero ekainean hasi ginen berriro lanean, baino ez da oso urte ona izan. Bai. Orduan, alegin guztiak egin ditugu, hotela ez izteko. Bai. Eta, oferta bereziekin eta pixkat berpentsatu dugu dena. Bai. Eta adibidez, urrik joan den urteko azaroan urrian hasi ginen, egin genuen Nafarroako jendearentzako oferta bat. Eta orduan, hasieran 85 eurotan, etor daitezke bi pertsona, lo egitera, afaltzera, eta baita ere gozaria dauka. Baduze horrelako... Oferta espeziala, eta horrela lortu duguna da Nafarroako jendea hotelera etortzera, zeren normalki zara joaten zure hiriko hoteletara, edo zure lurraldeko hoteletara. Tarduan, Nafarroako jende asko etorri da eta ezagutu gaitu, eta hasieran zen oso momentu espeziala zen, ezin ginen inora joan,
ez afaltzera, ez bazkaltzera, ez urrian dena itxi zutenean. Orduan jendea etortzen zen hemen, bere urtebetetzeak ospatzera edo horrelako, edo egun berezitan, eta etortzen ziren hori ilusio handiarekin. Eta izan zen oso polita, eta gutxienez horrekin egon gara lanean, eta oraindik daukagu jende, joan den... Eskaintza hori guainikan daukazu martxan? Joan den asteburuan egon ziren, ez dakit, 10-12 gela. Begira, 95 eurotan, hemen Maizonabe hotelan badukutza aukera afaltzeko, ezta? Loiteko eta gozaltzeko. 2 pertsona, hori ze. 2 pertsona, ez dago bat ere plana txarra? Bai. Bale, orain zein barra dut, edik atera eta hemen utzi, bale. Barrendikan gordinik geratu behar dute orduan, ezta? Bai. Bale. Hau, beru egon da. Ze motatako jendia hurbiltzen zaizu? Ze adinatakoa edo ze... Horretan somatu duzu bate aldaketarikan? Edo... Somatu duguna da, jendeaia nahi duena da, normaltasuna pixko... Bai, hori bai, baina baita ere janari informalagoa. Bai? Lehenago igual menua zen, menua eta eserita eta lehenko platerra, bigarren platerra, postea, baina orain ja jendeak nahiago du zerbait harinago, bai jan eta bai afal. Eta hori bai aldaketa izan dela azken urtetan, eta horretan aiztin erratien duzen aukera hori, ez da? Hori, gure saiatzen garena da aukera zabala izatea. Hemen sartu guretiot? Venga, barrura. Imertut, honekin? Badanaka, hautsiko zizkit, dena botatzen batxut batera? Hola? Bueno. Tiene que estar unido por lo menos 5 minutitos para que coja también poco a poco la salsa, que coja el sabor de la condimentación. Vale, 5 minuto, utzi bat dugu denak. Eta horrela saltza hartuko du. Zapore guzti hartuko dula, ezta? Ja, usai hona dauka, Nabaritzen da, bai. Vale? Orain unekin zein behar dut? Honekin patata perlak, prestatuko ditugu. Vale, zeikin da vuelta, man? ¿Hago una? Bai. Zatu da, tiberkot. Mala letxe gehiago que ni behar da ordo, ni matxo ditzen. Vale. Vale, erki. Maiten du xaguiana, Bai. Horrelako zenbat bihartzuzo? ¿Cuántas? Hola, eski? Sí, con eso. Venga, una más. Orain, horburu gerta zalaken du. Garbitxo, vale? Bueno, Nafarroako barazkiren bat baldin badago, baldin bada garrantzitsua hau da, ez da, horburua. Bai, ez da? Jon gero ere Nafarro aldean ikarrizko baratzeak dauzkagula, ez da? Leire, urrian izan dezuneten lehen erranduzuna kazolatxoaren astea, ez da? Izan zen, joan den urtean, urrian. Bai. Eta, egia da, jende asko etorri zela, 200 kasolatxo edo inguru saldu genituen. Bai. Eta jendea zegoen gogoekin, zeren den hor konfinatuta edo ginen pasatzen. Eta oso harrera ona izan zuen, aste horrek. Ja. Orain, horburuak edo alkatxofak mozten ari garela, unek ere sektoreak ekoizleen sektore hori ikusi zen da, ez? Bai. Salmenta gutxiko eta denak ere gaizki, ez da? Horixe, orain da denboraldia. Bete-betean gaude, ez da? Eta, bai. Eta zuek aiztin errandu dugun bezala, beti saiatzen zate, bertako produktu eta bertako ekoizleekin lan egitea. Orain patatak ere egosten jarritu gulik, ez da? Hori ze, zeuden hor gatxarekin, egoizten piperra,
eta bitartean, albondigak hor egon dira irakiten, bor-bor. Altxaia hartu du arkumearen edo haragiaren zaporea, eta hor egon dira ere prestatzen. Bitartin, hor buruk eta emarditu moztu, odenek emarditu presitu orain, ezta? Horixe, horren ondoren, presitu. Al final es darle un plato tradicional algún toque también diferente, ¿no? Hori saiatzen gara, ez? Betiko plater bat dira orburuak, baina, ezberdintasuna sortzen du, hemen patata hauek egiten perla moduan, eta baita ere orburua horrela presentatzen beste modu honetan eta frisituak egiten ditu. Bai. Eta orduan betiko zaporeak, baina aurkezten ditugu modu desberdinean, ez? Bai, ezberdin batean. Aitzez gehiago landua eta aitzez gehiago kontuan hartuta, ezta? Ez bakarrik ez dela jaten zaporeagatik, baizik eta behititek lehen da bizi. Bai, eta orduan itxura kontutan hartzen du asko Ulisesek. Orain gatza, otako digu? Irina ere? Irina baita, bai. Vale. Irina gehien zuak kendu, ezta? Pisitzerakoan? Horixe. Eta zuri zein da gehien gustatzen zezun platera? Niretzako txipiroioiak... Torrijak erranduzu direla honak. Torrija baita, txipiroiak eta baita woka, baditu zenbait plater, bai. Wok, prestatzen zuen berdura, woken prestatu edo? Oilasparekin eta baratziekin ere. Aira, hori hemen ez da erraiz izan aurkitzea beste lekutan, ez da? Ez, hori bada plater bat, hori ostatuan aurkitu daitekena. Bai, barkatu, orain freidora sartuko genuke, barkatu, eta erraiten zenidan, hori wok hori? Bai, oso gozoa daula. Oso gozoa. Bueno, orain pasatuko dugu, orburu edo alkatxopa, freidoratik barra, ez da? Bale. Bueno, Leire? Hemen ditugu ja orburuak, begiratu zen olako itxura daukaten, horrela frigituak eta... Maitin dugu olola jateko, ez da? Bai, ja goze nago pixkat. Eta bere zaporea, arkumearen zaporearekin kontraste handia egiten du eta oso... Ongi dagokiela, ez da? Dagokio. Orduan, berehala ja prestatuko dugu platerran. Uli, ja segeratzen zaigu, plateran jatzia dena, ez da? Venga, pues. Bueno, guretzako beste momentu oso garrantzitsua bat da, bai guretzako eta bai Iruña guztiaretzako, ez baino San Ferminak. Taberna hau San Ferminetan da oso leku espeziala eta gainera Iruñako jendea etortzen da onera, ordu batean bermu momentua da hemen kalea betetzen da jendez, eta egunero daukagu ere musika. Datoz txarangak, koroak, dantzariak eta oso giro jatorra eta polita egiten da egunero. Hainbat ikuskizun eta egiten dituzula, ez da? Bai, hotelean daukagu orain dela ja 27 urte, aktibitate programa bat. Eta orduan daukagu txaranga hori konkurso hau, baita ere ditugu zezenak, hori gurpil zezenak, egiten ditugu arratsaldean. Eta oso giro ona egiten da ere umeekin, arratsaldeko 8:00. Baditugu ere mariatxiak arratsaldean. Eta mariatxiak erranduzula barkatu, Uli, mexikar puntxo bat ere badauka, eta? Horixe, Mexikon jaioa da, eta gero etorri zen hemen ere Donostira. Eta hor, bukatu zen bizitzen, baina horregatik, noski, berari asko gustatzen zaizkio eta bera da ekarri dituenak, mariatxiak, karduan giroa prestatzen du. Izaiten duzu giroa aurrendako, gaztindako eta helduendako, denendako, egiten dituzu ekitaldiak? Eta eguneko ia ordu guztietan, ez? Goizean txarangak, gero arratsaldean mariatxiak, gero hori umeentzako zezen hauek,
Eta baita ere gauean, tabernan ere, egoten da musika zuzenean. Etortzen da hori abeslari bat, eta daukagu ere hor dantzatzeko pixkat, festetan egoten den giro hori, festetako dantzak, eta horrelako giroa egiten da. Zuzendari modun ez duzu aspertzeko modurik, aldeatu dezaren da beste bat. Oso polita da, bai. Nire zenarra eta umeak joten dira oporretan, eta ni hemen geratzen daiz lasai, eta oso ondo pasatzen dugu, bai. Beraz, aurten ez dira San Ferminak egongo, baina hurrengo urtean uste dut biderbi edo bideriru ospatuko ditugula. Seguro baiet. Bona, ikusten dut, platerak eta nahiko bereziak direla. Horixe, bai. Platera hauek prestatu zituen hemen gure etxean asko egoten den artista batek. Bere izena da Mikel Velasquain, eta ere egin zuen hemen Euskal Herriko beste artista batzuekin, eta hauek ere emakumeak ziren, Blanca da artista honen izena ere, eta esan dugu Ulises mexikarra dela, ez? Hau pixkat horrelako koloretsu eta kolore hau ditu, eta erabiltzen dugu orain dela bizpairu urte, erabiltzen dugu bajila hau, eta hori, nire ustez espeziala berezia da eta oso itxura polita dauka, bai. Honek ere emakumei begira edo badauka horrelako keino bat? Hori, emakumeentzako pixka bat, emakumeen ohorean egindakoa da, emakumeek egindakoa da, eta pixkat horretan ere saiatu gara pixkat hori de kontonatzen, den dena, ezta? Detaileta utxutxak zaetela, nabetzen da, eta... Bueno, orain? Zuk erraiten duzu ongi dagoela, ez? Bai? Venga, batuko dugu. Tori, zuk hartu bai? Kaso, beru egoen da? Bai. Zuk erraiten duzun eta nik zerraiten den. Oso gozoa, bai. Baina baritzen da nola hartu duen arkumearen zaporea, Salda. Muy bueno, ahitzona. Bai. Luises, ahitzona. Bueno, orain oberen nahi gitxuko zaigu, ez? Bai, ez da? Tapatzea eta probatzea. Gehiago da horrela ongi? Horrela ongi? Pipergorria ere, Nafarroako barazki garrantzitsua. Oso ezaguna. Bale, eta orain, olola? Ja prest dugu dena, orduan plateratzea besterik ez zaigu beratzen. Hau erran dugu, normalean izaiten duzula kaxula bat bezala, ez da? Bai, egiten dugu tabernan. Pintxo moduan, kasolatxoak ere baitugu. Pintxo edo razio ere izaiten aldela, ez da? Ez zait bat ere estraintzen horrelako harrera ona izatea, bai, zuela. Inundikan ere. Lo rico de esto es que la gente se unte con pan y eso, ¿sabes? Erloju galtzerako moduraino, ez? Hartu eskua ugiekin eta... Sartu ugien da hor galdu, bai. Bainu bat hartu datu, dezakegu hor. Estamos diciendo que unten ahí la mano hasta perder el reloj, ¿no? Untando con el pan. Hortxe, patata perlak. Ze polita. Bai. Eta hor buruak. Nafarroako plater bat, tradizionala, baino beste modu berezi batean aurkeztuta. Toke desberdina eta... Nikoren piperrekin. Venga. Opa. Bueno, primerako itxura, Ikaragarria dauka. Horrela ongi? Bai?
Zerrek eta ongi garbitu, ez da? Ze polita, ze ongi. Begira zer nolako itxureko platera prestatu dugun. Uli, bueno no lo siguiente, ahí zaitzona. Orain faltatzigu probatzea. Orain, obena faltatzigu. Orain ja irabazi dugu, aprobatzea eta... Ederki, joanen gara orduan bai batera eta aprobatuko dugu zer nolako platera egin dugun, bai? Goazen bada. Goazen. Beno lagunak, ikusten duzu hemen Karabinagre ostatu gourmet kafetegian gaude. Mai inguruan, Uli, leire Ulirekin, gure kazolika prestatuta, ezta? Eta atzean ikusten dut Karabinagren Bai, artegia. hortze daukagu Karabinagre hemen tabernaren itxura da, ez? Edo tabernaren izena. Eta, bueno, San Ferminetan bera ere sartzen da hemen. Sartzen da beti eta egoten da gurekin eta beti agurtzen zagaitu. Nola ez da sartuko, ez da? Bere izenen jarri balima da, ez da? Ederki, ikusten dut lehen aipatu dugun saria, lortutako saria, ez da? Udaletxeak eman da, bai, hau da gure saria. Eta, bueno, kasolatxo hau jateko, hemen prestatu daukagun ardoa, da 8 bodegarena, hau deitzen da, horrela, la foto, ez, argazkia da, horrela deitzen da ardo hau. Oso gozoa dago, aurten hasi dira ardo hau prestatzen, eta arkume eta zapore hauentzat oso gokia da. Ardo beltza eta urteko ardua, ez da? Ardo beltza eta da kriantza hau, bai. Hori kriantza. 2017koa da hau, bai, kriantza. Orduan, hemen dastatuko dugu. Ederki. Eta orain, momentu benena, ez? Orain irabazi dugu, hau dastatzea. Hau erran bezala, zuek irabazi zenuten saria edo? Bai, bertako produktuaren saria da, udaletxeak eman da. Eta, bueno, orain dastatzeko momentua. Platera honekin irabazi zenuten. Horixe, bai, kasolatzen. Eta hemen duzue saria eta prestatutako platera. Ikusten duzue, zeinen ongi, 3 hemen, bai inguruan, dasta dezagun, ez? Horixe, orain bai ja. Eta... hau dastatu. Eta? Uli, zuk prestatu eta zuk ez jan, eta gu hemen jaten, ederki? Bikaina dugu. Bai, oso gozoa dago bai. Aita itona. Ezu, topa. Txin-txin, munduko zorteriko bena. Mi esker. Opa dizuet, bioi. Mi esker. Jarraituko dugu lanean beti bezala, eta mi esker zuei etortzagatik. Eskerrik asko zuei, zuen harrera bikainagatik, eta zuei ere zer erran. Eskerrik asko hore hoetetik, berriz ere egonen gara bertze saio berriten, Nafarroko janariak saio berri batean. Bitartean, ongi izan, animo, eta zaindu, aio denoi, aio. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.